Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 5 asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gurera Lide Arrieta etorriko da, Euskal Herriko Gazte Feminista taldeko kidea dena. Antifasismoa feminista izango da edo ez da izango lemapean aterako dira martxoaren 8an larunbatean kalera, eta honen ingurukoa izango da elkarrizketa. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1906ko martxoaren 5ean, Filipenetako mairuen matxinadan aebetako armadak sarraskia eragin zuen. Bud Dajoko lehen bataila gisa ezagutzen da, eta sumendi itzaliaren kraterrean zeuden zibilen aurka tiro egin zuten 3 egunez. Soilik 6 pertsona atera ziren bizirik eta 1000 hil zituzten. Argazkian soldadu estatubatuarrak gorpuen alboan, aurrenak barne. Egun berean, baina 1937ko martxoaren 5ean, Matxitzako Lurmuturreko itsas judua izan zen armada frankistaren eta gudarien artean. Eusko Jaurlaritzarentzat arma kargamentua zekarren Galdames ontzia eskoltatzen ari ziren Gipuzkoa, Bizkaia, Navarra eta Donostia armatutako arrantzontziei eraso egin zien frankisten Kanarias gurutzontziak. Borroka gogorrena Navarrak izan zuen, urperatu arte egin baitzuten borroka. Gudari batzuek Ambrosio Sarasola lehen ofizialak kasu nahiago izan zuen borrokan segi eta ontziekin urperatu. Bizirik antzemandakoei indultua eman zieten erakutsitako ausardiagatik. Eta bukatzeko 1960ko martxoaren 5ean, Ernesto Che Guevararen argazki ikonikoa egin zuen Alberto Kordak. Bezperan, Habanako portuan itsasontzi batean izandako leherketan hildako marinelen hiletan izan zen. Argazkilaria Revoluzion egunkariarentzat ari zen ekitaldia jarraitzen. Irudia argitaratu gabe egon zen, Che hil eta iraultzaren martiri bilakatu zen arte. Jim Fitzpatrick artista irlandarrak argazkia editatu eta irudi bilakatu zuen. Sinbolo honen gehiegizko erabilerak askotan edukia desitxuratu badu ere, historiako argazkirik ezagunetakoa izaten jarraitzen du. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Europak 800.000 milioi gastatu nahi ditu armetan eta Zelenskik elkarrizketara itzultzeko eskatu dio Trumpi. Europak Trumpi ohartarazten dio munduko merkataritza nahas dezakeela bere politika protekzionistarekin. Kanadak, Mexikok eta Txinak estatu batuen aurkako mugazergak igo dituzte. Argazki nagusian, Nafarroako gobernuak startup txikiak, enpresak, unibertsitateak eta zentro teknologikoak sartzeko berrikuntza zentro bat sustatu eta gidatu du. Eta 10 milioi euro inbertitu dira bertan, foru gobernuak eta eraldaketa digitaleko ministerioak finantzatuta. Titularrean, Nafarroako enpresen iraultza digitala. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, dantzak eta sua inauterietako asteartean. Altsasu, Lantz, Arizkun eta Erratzuk agur esan diete Momotxorrea, Mielotxin, Artz eta Damei. Eskuinekoan, Aimar Oroz bajan dago Bartzelonari bisita egiteko.
Ezkerreko berrietan, alde batetik kanpo harremanetako plan berria, nazioarteko proiekzioa sendotzeko. Beste alde batetik, Nafarroako Hezkuntza eta Industria Departamentuak 309.352 langilerekin amaitu du otsaila. Jarraian, Elsa Castillo Nafarra Kaiku Esne Kooperatibako lehen presidentea da. Azkenik, 2 atxilotu Arroizeko eta Mendabiako enpresetan 2.300 kilo kobre lapurtzeagatik. Diario de Navarraren titular nagusian, Sánchezek amore eman du Puigdemontaren aurrean Kataluniako mugen kontrolean. Mosoek Polizia Nazionalarekin eta Guardia Zibilarekin batera zaindu ahal izango dituzte. Argazki nagusian, Maria Txibite presidenteak eskua eman die Iris zentroko robotetako bati, El Sarion izenekoa, Ramon Gonzalo Nupeko errektorea eta Juan Luis García kontseilaria bertan zirela. Titularrean, teknologiari agurra. Berrikuntza digitaleko poloaren estreinaldia 10 milioiko kostuarekin. Ezkerreko berrietan, batetik Trumpen mugazergen gerrak mundu osoko burtsak astindu ditu. Bestetik, Iruñeko autobus geltokiko itoginak 3 milioiko gastua izango du. Jarraian, Foru Ogasunak 306 milioi itzultzea aurre ikusi du errentaren kanpainan. Goiko berrietan, batetik motxorroak Altsasuko iluntasunean. Bestetik, Nafarroako futbolaren kiroliria. Azkenik, Osasunako berdinketen bolada historikoa. Gararen titular nagusian, Podemosen atzera martxak abiapuntura eraman du eztabaida fiskala. Alderdi moreak EAJaren eta PSeren berrikuspen fiskala babesteari uko egin ostean, EH Bilduk aukera berri bat ikusten du eta eredu berri bat diseinatzearen alde agertu da. EBBek ultimatuma jarri du mahai gainean. Argazki nagusian Donald Trump dugu. Titularrean, Zeleski tolestu eginda fronteak gogortu dituen Trumpen aurrean. Beheko berrian, Ciesen inkestaren arabera dei gure komunitateari. Erdiko berrietan, goikoan Atristain kasuaren ondoren erroko prozesu akastunak eta beharrezko konponketa. Behekoan, langile bat hilda Elorrion, makina batek harrapatuta. Goiko berrian departamentu bat baino gehiago nahi dutela adierazi du Dufauk. Berriaren titular nagusian, Zeleskik sueten bat eskaini dio Putini, bake akordioan urratsak egiten hasteko. Kiebek proposatu du aireko eta itsasoko erasoak gelditzea, Errusiak onartzen badu. Adierazpen horren aurretik, Trumpek laguntza militarra eten dio Ukrainiari. Von der Leyenek proposatu du 800.000 milioi euro jartzea arlo militarrean. Europa armatzeko garaia da. Argazki nagusian, Zejin Zizek Dem berdintasunaren eta herrien demokraziaren aldeko alderdiko kidea dugu. Honen hitzetan, Okalanen deklarazioarekin garai historiko bat hasiko da. Beste argazkian, Mielotxin erreta ospatu dituzte inauteriak lantzen, ez aurretik herritarrak eta bazterrak ziritkatu gabe. Titularrean, zakua bete jolas eta ziri. Honen beheko berrietan, ezkerrekoan, otsailean 906 langabe gutxiago zenbatu dituzte hegoaldean, eta 5.500 enplegu berreskuratu dira. Eskuinekoan Bizkaiko Foru Aldundiak hizkuntza eskakizunak apaltzeko asmoa du, Labek salatu duenez. Goiko berrian Maili Itsasi dugu, Labeko eta intersindikaleko kidea. Honen arabera, instituzioek eta patronalak entzungor egin diete greba feministako aldarrikapenei. Ezkerreko berrietan, alde batetik AEBak hasi dira merkataritza gerran, Kanadaren, Mexikoren eta Txinaren aurkako mugazergekin. Beste alde batetik presoen IAEren bat 3. graduan daude Jaurlaritzaren eskumeneko kartzeletan. Bukatzeko langile bat hilda Elorrioko Betsaide lantegian, makina batek azpian hartuta. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Greenpeaceko Lorea Floresen hitzetan, klima aldaketak emakumeongan izanen ditu ondoriorik larrienak. Emakumeen mundu martxak 3 ildo nagusi finkatu ditu martxoaren 8 begira. Migrazioa, politikak, indarkeria matxista eta krisi ekosoziala. Greenpeaceko Lorea Floresek argi du, feminismoa eta ekologismoa elkarri helduta joan beharko dira. Eskuin muturrari oldarraldi negazionistari aurre egiteko.
Eskuineko berrietan, goikoan, Lide Arrietaren hitzetan, emantzipazio feministaren bidetik Euskal Herri feminista bat irudikatzen dugu gazteok. Euskal Herriko gazte feministak antifasismoa feminista izango da edo ez da izango lemapean aterako dira larunbatean kalera. Behekoan, gizarte langilea den Blanka Izkueren hitzetan, emakumea, etorkina eta arrazializatua izatea erronka hirukoitza da. Aurtengo martxoaren 8an aldarrikapen feministek fasismoa eta arrazakeriaren kontrako mezuekin bat eginen dute. Jaioterria utzi eta gurera bizitzera etorritako emakumeekin lan egiten du Blanka Izkue gizarte langileak. Emakume hauek bizi dituzten oztopoak, bazterkeria, traba legalak, arrazakeria eta bar izango ditugu hizpide. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Lide Arrietarekin gaude, Euskal Herriko gazte feminista taldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko lehenik eta behin gonbidapenarengatik. Zuri etortzeagatik. Eta, bueno, elkarrizketarekin hasi baino lehen, guazen testu inguruan jartzera zein da, bizitzen ari garen testu inguru soziala feminismoari dagokionez. Bale, bueno, lehenik eta behin zuk aipatu bezala Euskal Herriko gazte feministetatik nator, eta beraz, Euskal Herriko gazte feministok testuinguruarekiko egiten dugun irakurketa azaltzera lehenik eta behin. Bestetik, berresten garen militantzia feminista honek, edo honetan nora joan nahi dugun, edo behintzat nola egin nahi dugun militantzia feminista hori azaltzera, eta bukaeran agian gehiago martxoaren 8ko gure leloaren nondik norako ez, edo martxoaren 8ko eguna bera nola irudikatzen dugun azaltzera. Orduan, hasteko testuinguruarekin krisi sistematiko edo ulertzen dugu sistema bera krisi batean dagoela, ez? Krisi anizkoitz edo krisi sistematiko batean. Eta horren adibide dira bai pobrezia orokortua, bai migrazio politikak, bai privatizazioa, ez? Beste problematika askoren artean noski. Eta horrek jendartean, gizartean, jendearengan sortzen duela ezinbestean ezinegon bat, ezegonkortasun bat, ez dakit, etorkizuna ere mehatxu bilakatzen da, ez, batzuetan, eta batzuetan inkluso etorkizuna irudika ezin bilakatzen zaigu denoi. Eta guk ikusten dugu hor badagoela gakoa ezinegon hori norantz kanalizatu, ez? Eta guk, gero igual sartuko naiz gehiago, nola egiten dugun ezinegon hori emantzipazio feministarantz egiteko apustua, baina orain ulertzen dugu oldarraldi fasista bete-betean gaudela, eta fasismoak beraz zinegon hori kanalizatzen duela bere diskurtsoekin, bere mugimenduaren mesedetara. Hor, oldarraldi fasista beraz ulertzen dugu batetik badela sistemaren espresiorik bortitzena, ez? Noski bortizkeria hori sektore zaurgarrienengan batez ere kolpatzen duela bortizkeri maila handienarekin, baina sektore bakoitzarengan forma berezitu batekin. Eta baita ere aipatzearren oldarraldi fasista honek implantatu nahi duela kapitalismo patriarkal koloniala, ez? Gero sartuko gara igual diskurtso horiek nola implantatzen dituen edo fokoan nola aldatzen duen erroko arazoak fokoan jarri ordez nola jartzen dituen sektore zaurgarrienak diskurtso fasista hauek nola jartzen dituzten fokoan. Eta honen aurrekariak zeintzuk dira, nola iritsi gara egoera honetaraino? Bale, esan bezala, igual, laburbiltzeko edo hasieran edo lehenengo galdera hori, esango nuke aurrekariak baino badela gaur egungo sistema krisian dago, hortaz horrek ezinegon bat sortzen du jendartean, eta ezinegon hori kanalizatzeko diskurtso fasistak daude, ez?
diskurtso fascista horiek, forma ezberdinak arditzazkete, bai arrazistak izan daitezkela, kolonialak, misoginoak, eta lehen aipatutako foko hori ez, azken finean diskurtso hauen helburua bada sistemaren zapalkuntzak erreproduzitzea, edo sistema bera erreproduzitzea, eta hortarako foko aldatzen du, ez, lehen aipatu duan bezala, eta adibidez, ez dakit bi adibidea aipatzearren, bada migrazio politikak edo atzerritartasun legea fokoan jarri ordez, edo hori arazo gisa planteatu baino, etorkinak, migranteak edo jende arrazializatua da guzti honen arazoaren eragile, ez? Edo eta feminismoarekin ere gertatzen da. Ez da patriarkatua, ez da sistema bera arazoa, baizik eta bagara feministak, bagara mugimendu feminista arazoa, ez? Eta hori da fasismoak edo oldarraldi fascista honek planteatzen duena. Eta egoera honetan identifikatu dituzue, ez dakit arrazoi batzuk edo faktore batzuk, horrela aipatzekoak direnak? Bai, guk egiten dugun irakurketa bada erreakzio fascista hau ere badela patriarkala, ez? Azken finean badelako gizon zurien bai jardun eta bai ideologia, ez? Eta hortaz guri ere lehen aipatuan sektore batzu zaurgarrien hoi forma berezitu batean eragiten digu honek eta neska trans eta boieroi honek eragiten digu. Hau gurekiko violentzia zuzena dela diegu eta horregatik oldarraldi fascista honetan esaten dugu guretik artikulatu behar dela, ez? Fasismoa borrokatu behar dugula feminismotik eta horregatik gure subjektua, ez? Aldarrikatzen dugu badela fasismoaren kontra borrokatzeko subjektu. Eta nola kanalizatzen dugu ezin egon hau? Nola egin dezakegu honi aurre? Bai, hori azuke aipatu duzuna, ez? Bada nire ustez gakoa dela asmatu behar dugula jendartean eta batez ere gaur egungo belaunaldi honek baduen ezinegon hori nola kanalizatzen dugun horretan, norantz eta batez ere norekin egiten ditugun aliantzak, ez, ezinegon hori kanalizatzeko momentuan. Hemen guk bai esaten dugu batetik fasismoa borrokatuko dugula, baina fasismoa borrokatzeko behar dugula artikulatu antifasismo feminista. Eta gero sartuko naiz Euskal Herriko gazte feministok martxoaren 8 bueltan ateratako leloan izan ere bada antifasismoa feminista izanen da edo ez da izango. Eta hemen aipatu gabe ezin dugu utzi, ez, antifasismo hau ez dadin izan gizonen borroka eremu edo ez dezaten gizonek monopolizatu haien garaipen gisa, uste dugu antifasismo patriarkalarekin hausteko beharrezkoa dela feminismotik egitea borroka hau. Eta igual hemen ere argitzarren ez, batzutan igual nahastu egiten dira horrelako kontzeptuak, baina bai batetik fasismoa, ez, badatorrela bereiziko nituzke batetik fasismoa eta bestetik gizonen erreakzioa edo jarrera erreakzionario horiek, ez? Fasismoari dagokionez azaldu bezala ulertzen dugu sistema beraren espresiorik bortitzena dela, ez? Sistema krisian dagoenean ezinegon hori kanalizatzeko diskurtso edo mugimendua badela hau foko aldatzen duena eta mugimendu feminista bai edo arrazializatua den jendea etorkinak fokoan jartzen dituela arazo sozial guztien kausa izango balira bezala eta aldiz gizonen erreakzioa ulertzen dugu beste modu batera, naiz eta noski elkarlotuak dauden edo fasismo horrek berak gasolina edo bere horretan bero mantentzen duen gizonen erreakzio hori, ez? Baina gizonen erreakzioa bada ez da soilik eskuineko mugimenduetatik datorren zerbait, baizik eta badator ere bai ezkerreko mugimenduetatik eta ikusten ari gara. Eta hor ezakita aitortza bat eman behar diogu hor feminismoari esker boteretze bat lortu dugulako, tentsionatu ditugulako privilegio batzuk, gizonen privilegioak kolokan daudelako eta hor aitortza bat feminismoari uste dugulako gure garaipen edo gure borrokaren fruitua dela.
erreakzio hau. Orduan, bi gauza horiek agian bereizteko garrantzitsua dela diogu. Eta zein izango beharko litzateke gizonen papera, ezakit, feminismoari dagokionez, non kokatu beharko litzateke? Guk ez dakit batez ere egiten dugu hor, guk batez ere jartzen dugu fokoa gure subjektuan, ez? Zein izan behar den gure subjektuaren papera, eta horra adibidez bai aipatzen dugu antifasismoa izan daitekela oso eremu maskulinizatua, eta ez bakarrik antifasismoa gure gaur egungo edo militantzia espazioak, edo boteregune espazioak, edo beste nolako espazioak ere badaudela hor oso maskulinizatuak, eta hor gu igual guretik egongo garela hor, baina guk behintzat bai bilatzen dugula gizonekiko konfrontazio bat, ez, lehiatu nahi dugula hegemonia hori, eta horretan gabiltzala gu behintzat. Eta horregatik diogu ez soilik bagoazela fasismoaren aurka, ez dakit aipatu dudan artikulatzera, ez? Ulertzen dugu ere fasismoaren aurkako borroka badela kapitalismoa, kolonialismoa eta patriarkatua desagertzeko borroka bera, ez? Edo artikulatzen direla hor subjektu ezberdinak, eta hortik ere lehen aipatutako aliantzak, baina guk ere eta gurera igual ekarrita eta gehiago neska trans eta boieron subjektuari referentzia ginez, guk ere egiten dugula hor emantzipazio feministaren aldeko borroka. Eta martxoak 8-ren aldarriak zeintzuk izango lirateke ezakit urte honetan edo ezakit zehatzagoak? Ados. Agian igual gero botako ditut mugimendu feministak aurreko astelehenan egin zuen prentsa aurrekoa Iruñan, eta bera bota zuten fasismoaren aurka ausardia eta aliantza feministak, gero agian sartuko naiz pixka bat gehi horretan, baina gurera ere berriz ekartzearren guk bai gure leloa antifasismoa feminista izanen da edo ez da izanen lelotik tiraka, ez, aipatu bezala, lehia bat edo bai sinisten dugula fasismoaren aurkako artikulazio horretan, eta hortik aldi berean aipatzen dugu antifasismo hori feminista izan behar dela, ez, gizonek ez dezaten monopolizatu, eta aldi berean emantzipazio feministaren aldeko apustua egiten dugula gurean, eta Euskal Herrian konkretuki honek forma bat hartzen du, ez? Euskal Herri feminista arantza goazelako edo hori baita gure helburua. Eta hortaz, uste dut martxoaren 8 hemen dugu, baina gazte feministok bagaudela bai auzo eta herrietako talde feminista intergenerazionaletan parte hartzen, bagaude gure unibertsitate eta institutoetan egunero militatzen, egunero lanketak egiten, eta noski nahi dugula martxoaren 8 izan bedi inflexio puntu bat, ez, gatazka guzti hauek kalera ateratzen diren momentu bat, baina azpimarratzea ere bai horretan bagabiltzala beste ikasturte edo urte guztian zehar. Eta hori, eta martxoaren 8 bueltan bai mugimendu feministak planteatzen duela aipatu bezala fasismoaren aurka aliantza feministak eta ausardia, ez? Eta beraiek mugimendu feministak baloratu duelako baita ere oldarraldi fasista bete-betean gaudela, eta ausardiaren kontzeptua erabiltzen dugu feminista izateak baduelako posizionatzeko, badakarrela ezinbestean posizionatzeko autua egitea, ez? Ez delako uste duguna, baino batzutan deserosoa dela orokorrean bizitzaren espazio guztietan, badela posizionatzeko deserosoa badela, eta hortaz modu kolektibo batean ausardi hori materializatzera bagoazela esateko momentu bat. Eta bestetik aliantza feministak ere aldarrikatzen ditu, batez ere ez, lehen aipatu dugu
hau badela sistemaren espresiorik bortitzena eta sektore zaurgarrienak bortizki kolpatzen dituela. Beraz, sistemaren sektore zaurgarri horiek eta batez ere hemen aipamen berezia intersekzionalitateari, ez, sinisten dugulako ertzetako subjektu horien aliantzak beharrezkoak ditugula, eta hortaz, aliantza feminista horiek ere aldarrikatzen ditugu, arrakalatu behar dugulako sistema hau ertzetatik, eta noski ere, aipamen berezia mugimendu feministako militanteak garenen artean ez, aliantza feminista horiek ehundu eta materializatu daitezen, egun bat behintzat izango dela martxoaren 8. Lehen aipatu duzu emantzipazio feminista beharrezkoa dela, zer esan nahi dugu honek? Aipatzen dugu emantzipazio feminista ez, ulertzen dugulako agian ez dakit, batzuetan ulertzen dugulako ere feminismoa badela erantzuteko edo ez dakit, izan eraso konkretu batzuei erantzuteko borroka gisa, ez? Eta guk uste dugu badela hortik haragoko zerbait, ez? Badela bizitza bizigarri batzuen alde egiteko mugimendua, badela gure arteko desirak ere zalantzan jartzeko mugimendu bat ere badela, aipatzen dugu ere Euskal Herri feminista horren eraikuntzan ere badela emantzipaziorako borroka, eta gu hor garela subjektu. Orduan horregatik diogu emantzipazioaren edo emantzipazio feministarantz artikulatzen dugula hori, eta igual ere pixka bat kontrajarrian badela, ez, diskurtso fascista hauek ez zinegon hori artikulatzen dutenean, beraien edo kanalizatzen dutenean foko batzuk aldendu eta beste sektore zaurgarrienengan jartzera fokoa, guk egiten dugula bestelako apustu bat eta horretan berresten garela, horretan dihar dugula, eta nik uste ematen ari dituela fruituak, lehen aipatu bezala, ez, lehiatu ditugula hegemoniak, espazio maskulinizatuetan ere hor lehiatu dugula, gizonek erreakzionatzeraino, eta hori badela gure borrokaren fruitu, eta hori, eta beraien privilegioak ere tentsionatu ditugu, haien privilegioak eta orokorrean gizonen privilegioak zalantzan jartzeraino. Eta ezinogon honetan, nola ikusten duzu etorkizuna? Bada galdera nahiko, ezakit gaur egun pilpilan dagoen galdera, ez? Aipatu bezala ezinogon horrek sortzen duelako, eta batez ere uste dut gazte belaunaldian nabari dugun edo sumatzen den gaia badela hau, ez? Etorkizuna, ezakit, inoiz baino beltzago ikusten dugu, ez? Erresago ikusten dugu batzuetan ezakit munduaren akabera patriarkatua edo kapitalismo edo sistema honen akabera baino, ez? Eta beraz, nahiko galdera potentea da edo, baina guk bai sinisten dugula, badela ezakit, katastrofismo horren aurrean badugula zer egin, badugula kolektiboki antolatzeko zer egina, badugula militantzia feminista sostengu gisa eta apustu gisa izateko momentua, eta beraz, etorkizun desiragarri edo utopiko batzuetara apustua behar dugula ere, bestela honek militantzia feminista honek ere zentzua galtzen du, ez? Eta larunbatera begira, zer da egun honetaz espero duzuena? Egia da larunbata izanik agian forma ezberdina edo hartuko duela, ez? Baina, mugimendu feministak lehen aipaturiko lelopean antolatu ditu mobilizazioak bai Baionan, Iruñan, Donostin, Gasteizen eta Bilbon horiek izango dira zentralizatuak, eta gero badakigu beste eskualde, herri, auzo eta barretan egitarau feministak ere antolatu direla. Gurean aipatzeko ere gazte feministok gaudela lanketa hau egiten aurretik, ez, eta unibertsitatetan eta institutoetan adibidez egitasmo edo egitarau feministak antolatu direla
lehenago eta horretan dihardugula. Eta beraz, larun batean eta agian Iruñera ekarrita, ordu batetan Antoniutitik aterako da mobilizazioa, eta horren ostean egonen dela bazkaria, eta bestelako aisialdiko espazioak ez aipatutako aliantza feminista horiek ere materializatu daitezen eta gune seguruak sor ditzagun. Deia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, hemendik deialdia egin? Bai, batetik martxoaren 8an mobilizatzeko deialdia zabaltzen dut. Ez dakit ez dadin gelditu ere martxoaren 8ko mobilizazio batean. Ez izan bedi inflexio puntu bat hau, aipaturiko antifasismo feminista hori artikulatzeko eta gure subjektutik artikulatzeko inflexio puntua izan dadila hau, gizonekiko gatazkan kokatzeko momentu bat, eta bukatzeko ez dakit esan nahiko nuke feminista izatea ere badela fasismoaren aurkako borroka zuzena egiteko modu bat. Lidea, mila esker gurekin hitz egiteko ratutxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den larun bateko manifestazioa. Zuei, mila esker. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, udaberriko giroa izango da Kantauri isurialdean, eta udazken itxurakoa hegoaldean. Hego ekialdeko haizea zakartu egingo da eta temperatura 20 gradura igoko da ipar isurialdeko leku askotan, batez ere kostaldean. Gainera, kostaldean giroa eguzkitsua izango da, erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuekin. Barnealdean hodeiak ugariagoak izango dira. Ostegunean are gehiago zakartuko da hego ekialdeko haizea. Bolada oso gogorrekin bai haizeguneetan, bai haizeguneak ez diren lekuetan. Zerua hodeitsuago egongo da, batez ere barnealdean non zaparradak egingo dituen, bereziki Ebro ibarrean. Temperatura maksimoek behera egingo dute pixka bat, minimoak berriz igo egingo dira. Orain parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Nafarroako gobernuak Nafarroako marka defendatu du adostasun sozialeko proiektu instituzional gisa, eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Nik hasiko nuke aipatzen edo gogoratzen irudiaren garaian bizi garela, ezta? Beraz oso garrantzitsua dira beti bereziki orain eta hemen mundu osoan esan genezake irudiak, eta gogoratu behar dugu gai hau ez dela berria ere. Uxue Barkosen legegintzaldian, hain zuzen ere 2019an halako hausnarketa batekin hasi zen jakiteko zemotako gerrak hildo horretan zuen Nafarroak ezagutzeko. Kontuan hartuz, bereziki zemotako herrialde bezala edo eskualde bezala, zemotako indarguneak behar genituen bereziki munduarekin edo guruko munduarekin egin batean aldetzeko, ezta. Kontuan hartuz, alde batetik hiperkonektibitatea eta globalizazioa egin batean denak saku berean sarturik gaude, badirudi denak berdinak garela, eta hori ez da horrela. Eta irudi horrekin egin batean apurtzeko jakin behar genituen zemotako indarguneak genituen eskualde bezala. Ez da ere horrekin, errepikatzen dut, egin batean apurtzeko. Hausnarketa prozesu bat egin zen, eta gero 2021an, urrengo legegintzaldian, joan den legegintzaldian, jarraitu zen beste motako prozesu batekin, hildo horretatik, baina beste prozesu batekin, hain zuzen ere Nafarroa marka zemotako elementuak izan behar zituen ezagutzeko, ezta? Zemotako elementuak sortu behar ziren, indartu behar ziren, edo ezabatzeko ere, bai.
hortik jarraitzeko, lan egiten jarraitzeko ere. Eta joan den urtean, horrekin bukatu eta gero joan den urtean, eta publikoki ezagutzera eman baino lehen, unibertsitateekin, hainbat elkartekin, eragile sozialekin, udal federazioarekin ere, alako prozesu bat ere ezagutzeko eta jakinarazteko eman zen, alako prozesu bat ere eman zen, eta gero ja etorri zen aurkezpen publikoa, apirila maiatza ekaina inguruan eman zen, eta horren geroztik ja, lanean ari da marka berri horrekin. Bereziki, ezagutarazteko Nafarroaren aniztasuna, Nafarroaren aberastasuna, arlo ezberdinetan, ez bakarrik ekonomikoki, berezik eta hizkuntzekin, naturarekin aberastasuna duen orokorrean. Nire ustez, garrantzitsua da hasiera batean kokatzea, gauza ez dela bakarrik marka zer den, baizik eta nola egiten den. Gauza nola egiten diren ere garrantzia dute. Eta Nafarroko gobernuak adibidez askotan esan du, parte hartze prozesu handi batetik datorrela, marka Navarra delakoa edo Nafarroa marka, eta askotan aipatu dute 300 pertsona baino gehiagok parte hartu dutela. Guk uste dugu hala ere hor badagoela gabezi bat, ze kopuruetatik haratago iruditzen zaigu parte hartze prozesu hori zabalagoa izan beharko lukela. Eta adibide bezala jartzen dugu Iruña marka prozesua nola izan du den. Iruña marka behetik gorako prozesu bat izan da, hainbat eragilek, elkartek, eta Iruñako udaleko hainbat langilek eta zuzendarik arlo ezberdinetakoa modu transversalean parte hartu dute, eta beraz behetik gorako proiektu bat izanik, orain denok berea egiten duten proiektu bada. Nafarroako gobernuak egin duen prozesu horretan, Nafarroa markan bai teknikari askok parte hartu dute, baina ez da horren zabala izan. Eta gizarteari dagokionean ere, eragile askok ere ez dute parte hartzerik izan, modu zuzenean, esate baterako sindikatuek. Eta beraz, horrek hasieratik ere, nolabait hankamotz egiten du, zerbait integrala eta transversala izateko denok horrekin identifikatu ahal izateko. Eta aniztasunari dagokionean, eslogan bezala bai erabiltzen da, baina hor ere hutsune batzuk ikusten ditugu. Adibidez, hizkuntza irizpideari dagokionean, euskara agertzen da, baina modu anekdotiko batean agertzen da askotan, eta iruditzen zaigu aniztasun horreri ere sakontasun gehiago eman behar zaiola. Hala ere, marka esaten dutenez zerbait bizia eta dinamikoa dela, pentsatzen dugu hobetzeko margen asko dagoela eta gure partetik behintzat ekarpena egiten saiatuko gara Nafarroa marka hobetzeko eta anitzagoa izateko. Duela aste batzuk, Nafarroko Parlamentuko osoko bilkuran, mozio bat aprobatu zen, marka Navarra Nafarroa hitza gehitzeko, hau da, aniztasun kultural daukagun gure erkidegoan, batzeko ere marka Nafarro horretan. Mozioa aprobatu zen gehiengo zabal batekin, eta, eztabaida gobernuko kide guztiak bermatzen ari dira, gure erkidegoan daukagu aniztasun hori ez. Orduan guretzako oso positiboa da. Bai egia da, pixka bat mozio hau egin zuten, orain dela gutxi Fitur ferian, Nafarroko estanean bakarrik Navarra hitza agertzen zelako, eta ez euskeraz, ez orduan, pixka bat zarata atera zuen arazo txiki hori, orduan erabaki zen mozio hori aurkezta. Eta guretzat oso garrantzitsua da, erkidegoan daukagun aniztasun hori ez, aniztasun kulturala hizkuntzakoa ere praktika jartzean proiektu honetan. Eragin hori behintzat ez dut uste edo ez dugu uste ekonomikoa izango ez denik behintzat hasiera batean ez, aipatu dudan bezala beste motako bereziki ikuspuntuak aberastea bultzatu nahi da, eta horrexegatik hasiera batean behintzat ez da espero halako
behintzat ekonomikoki ukipen hori izatea, ezta? Baizik eta bereziki lehiakortasun posizioetan Nafarroa koka dezan. Eta lehiakortasunaz ari garenean ez dugu esan nahi enpresa munduan edo ekonomikoki, baizik eta beste arlotan ere bai, adibidez gizartean, kulturan, kirolan, hezkuntzan, arlo horietan bai lehiakortasuna estatu mailan, Europako mailan edo nazioartean ere bai. Eta horrekin lotutan bai, baina ondorio gisa, agian bai inbertsioak etorriko dira, bereziki turismo arloan eta turismoarekin batera agian enpleguak, hori espero dugu, sortzea gerta daiteke, baina ez zuzenean. Lehen esan dugu nola egin den garrantzitsua dela, orain esango dugu nola egiten zaion jarraipena ere garrantzitsua dela. Eta galderan aipatzen duzuen bezala, neurtzea oso garrantzitsua da, izan ere proiektu bat egiten denean, ondoren neurgailuak barrituelako izan. Eta momentuz ez dira neurgailuak diseinatu, eta kontziente gara zaila dela. Zaila da Nafarroan marka bezalako proiektu batek ze etekin ukigarri izango dituen neurtzea. Baina horiek ere definitu beharko dira eta diseinatu beharko dira. Orain arte ikusten ari garena da, kanpora begira lan asko egin nahi dela Nafarroa markarekin, orain adibidez Madrilera joango dira, etxebizitzaren inguruko foro batean parte hartzera, Nafarroan etxebizitza politiketan zer egiten ari den azaltzera, Fiturren ere ikusi genuen Nafarroa markak ere eragina izan zuela Nafarroako estandean, eta nahiko kritikoa ere izan zen, eta guk kritikoak izan ginen, izan ere marka Navarra erdara hutsez bakarrik jartzen zuen, eta horra adibidez euskara eta aniztasuna alde batera utzi zuten, eta beraz iruditzen zaigu gauza guzti horietan neurtu behar dela, bai hizkuntza eta aniztasun ikuspegitik, eta baita ere beste ikuspegi batetik, eta da Nafarroa marka iruditzen zaigula ez litzatekela bakarrik kanpora begirako zerbait izan behar, ez litzateke izan beharko bakarrik turismora edo industriara edo inbertsioetara zuzendutako gauza bat izan beharko, baizik eta Nafarroarako ere bai, eta Nafarrentzat ere izan beharko luke. Horregatik iruditzen zaigu barrura begirako ariketa ere egin beharko litzatekeela, eta esparru guzti horietan neurgailuak jarri beharko liratekeela eta diseinatu beharko liratekeela, esan bezala nola garatzen ari den neurtu ahal izateko. Arrakasta epe luzera? Jakina Nafarroa marka honek eragina izango du bai turismoan, bai ekonomian eta barrekoatan, gure erkidegoan. Baina ikusi dugulako beste erkidego batzuetan, hori ez da ezer berria egiten da beste erkidego batzuetan, eta bai izango du bere eragina. Egia da, goizegia da jakiteko nola izango da eragin hori, denbora pasa behar da ikusteko, ezinezkoa da aurre ikuste ze izango da horren eragina. Hemen bertan daukagu beste adibide bat, hemen Iruñan, marka Pamplona Iruña jarri dute martxan ere, eta erantzukizun oso ona izaten ari du, eta guk uste dugu marka Nafarro honek emaitza berdinak edo nahiko berberak izango dituela. Nik beste galdera batekin erantzungo nuke, ez dakit zen motako ez dutu oso ulertzen zen motako erabilpen politikoa eman daiteke benetan nork gobernuak berak, Nafarroko gobernuak berak, ez dut aurre ikusten, ez dut antzematen alako erabilpenik, beraz, zaila egiten zait alako galderari erantzutea, izan dut zera, Nafarroaz ari garenean guztion den zerbaitetaz ari gara, beraz, nork erabildezake Nafarroko gobernuak berak, zaila egiten zait. Eta gainera, pentsatu behar dugu beti Nafarroko gobernuak parlamentuaren kontrolpean dagoela, esan dutera eskatu dezakegu edozein momentuan kontseilarien agerraldiak 15 behit egiten dugu kontrolezko osoko bilkura bat hementxe bertan parlamentuan, beraz. Nik uste dut ongi kontrolatuta izango dela eta nik uste dut bilatzen dena ez da
halako erabilpen politikoa baizik eta Nafarroaren irudiak bereziki barnean halako batasuna lortzea, esan hori departamentuen artean, gobernuak berak, eragile sozialen artean, eta gero kanpotik ere ikustea Nafarroak badaukala halako marka propioa, ezta? Gure ustez hau da behar bada gako nagusiena edo nagusienetarikoa behintzat bai. Izan ere, orain dela gutxi sortu da Nafarroa markako mahai politikoa eta bertan alderdi ezberdinetako ordezkariak gaude eta eginkizun nagusienetako bat horixe bera da. Nafarroa marka ez izatea Nafarroako gobernuko marka. Baizik eta Nafarroa osoko marka izatea eta hori erronka nagusienetako bat da, aipatzen duzuen bezala, ez izateko propagandarako tresna hutsa. Eta horretarako ere, hasierako galderan esaten nuen bezala, iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela zabaltzea. Hau da, mahai politikoaz gain eta ordezkaritza politiko horretaz gain, gizartera gehiago zabaldu beharko litzatekeela Nafarroa markaren jarraipena, ekarpenak eta abar, herritarren gana gehiago hurbiltzeko eta Nafarroa marka horrek sustrai gehiago izateko Nafarroan bertan. Gero eta gehiago zabaldu gizartean, gero eta gehiago zabaldu komunitatean, gero eta berme gehiago egongo dira Nafarroako gobernuko marka ez izateko edo ikuspegi alderdikoi bat ez izateko. Motor gisa. Zalantzarik gabe tresna politiko gisa ez erabiltzeko, arduradun politikoa hartu behar dugu, talde politikoak. Horretarako zalantzarik gabe gobernu honek, kontigo zurekin barne dagoen gobernu hau, gauzak ongi egiten ari da. Ez dakigu etorkizunean beste gobernuek nola egingo dituzten gauzak, baina bai egia da gaur egun egiten ari den lana finkatzen ari dira zutabeak, oinarriak Nafarroko marka honek tresna politika ez bilakatzeko eta gure erkidegoko motorra bat bilakatzeko. Datorren ostegunean beti bezala osoko bilkura izango dugu, kasu honetan ez da kontrolezkoa, aipatu da bezala, baizik eta arrunta, beraz hasieran lege proposamenaz jorratuko dugu eta gero etorriko dira talde ezberdinetako aurkeztutako mozioak. Eta gurea entzuten ere martxoaren 8arekin lotuta izango da, gorratu behar dugu datorren larunbatean, ospatuko dugula martxoaren 8a, emakumeen eskubideak edo berdintasuna eta bortizkeriaren kontra borrokatzeko egun hori, eta horrekin lotuta aurkeztuko dugu mozio bat, hain zuzen ere adimen artifizialak lagundu dezaken arlo horretan antzemateko balizko arazoak edo balizko bortizkeria antzemateko laguntzeko horrezatik, ildo horretatik aurkeztuko dugu mozio bat eta horren inguruan landuko dugu. Aste honetan, gai libre gisa aukeratu dugu martxoaren 8a eta mugimendu feministaren aldarrikapena. Izan ere, EH Bildutik bat egiten dugu aldarrikapen honekin eta emakume eta gizonen arteko berdintasunean egin beharreko borroka eta lanarekin. Iruditzen zaigu azken hamarkadetan mugimendu feministak aurrera pauso nabarmenak egin dituela, indarra jarri nahi dugu ere gizarte zibilak eta instituzioek batzuk alde batetik, beste bestetik eta askotan elkarrekin lortutako aurrera pausoak, baina hala ere begibistakoa da egiturazko arazo hau ez dela bukatu eta neurri handiago edo txikiagoan oraindik ere arrakalak egon badaudela eta lan asko dagoela oraindik ere egiteko. Gainera, ikusten ari gara, bai maila lokalean eta globalean, mundu mailan ere, eskuin muturrak matxismoaren diskursoak auspotzen ari dela eta bereziki eremu digitalean hori oso nabarmena da, beraz ezin gara borroka honetan lausotu, aurrera pausak ematen jarraitu behar dugu, eta iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela martxoaren 8ko aldarrikapena. Honen ildotik esan, ostegun honetara mozio bat eramanen dugula mugimendu feministaren eskutik,
zaintzari arreta jarriko diogula, izan ere mugimendu feministak ere zaintzaren krisia mahai gainean jarri du, eta begibistakoa da zaintzan behar handiak daudela, eta kaso askotan gainera zaintzaren ardura emakumeengan jartzen dela, eta lan arloan ere prekarietate ikaragarria ikusten dela. Arlo pribatuan ere bai, kontziliazioari dagokionean, emakume jasaten dute gaur-gaurkoz pisurik handiena, eta beraz iruditzen zaigu zaintzaren gaia oso pertinenta dela martxoaren 8ko aldarrikapenekin bat egiteko. Eta bukatzeko, esan martxoaren 8erako mugimendu feministak deituriko mobilizazio guztietan parte hartzera deitzen dugula, eta guk ere noski parte hartuko dugula eta bat eginen dugula mobilizazio horiekin. Bale, datorren larun batean, martxoaren 8 da, emakumeen langileen zertuko guna, berriro. Datorren larun batean, martxoaren 8 da, emakume internazionaleko langileen eguna da, eta, dakigun bezala, hemen Iruñan izango dugu feminista taldeek antolatutako manifestazio bat, ez? Eta, guretzat Contigo Navarra zurekin Nafarroa, eta, koalizioa osatzen dugun alderdientzat oso egun garrantzitsua da. Orduan animatzen dugu herritar guztiei, kalera ateratzera egun horretan, parte hartzera talde feministen antolatutako manifestazioetara, ze, kalera atera behar dugu behin berriro, emakumeen aurkako violentzia amaitzeko eskatzeko, arrakala, desberdintasun arrakala amaitzeko eskatzeko, zaintzen politika indartzea eskaintzeko eta barrekoak. Eta guretzat oso garrantzitsua da egun horretan kaleak betetzea emakumeen garrasiekin, behar dugun guztia eskatzeko. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.